Kaixo Joseba, Aitziber naiz, ongi etorri Hernanira. Hernaniko Ereñozu auzoan dagoen paraje zoragarri honetara. Iturralde jatetxea. Iturralde jatetxea familiko baserri bat da. Eta gurasuak duela 36 urte zabaldu zituzten atiak. Eta orain dela gutxi, aizpak eta bilok hartu jau erreleua. Nire izpa Eider, sukaldian ibiltzen da, eta nik jangela eramaten dut. Gure etxeko kartak, duela 36 urte, bertako plater tradizionalakin hasi izan, garaiko ere bai produktuak, gaur egun Eiderrek sukaldaritza ikasi zuen, eta plateroiei berraldaketa bat eman die, baino mantenduz, tradizioak mantenduz. Bertako ekoizleekin egiten dugu lan, eta garaian garaiko produktuak erabiltzen ditugu. Orduan eskaintzen arabera, gauza berrik sartzen dira. Gure platerak apaintzeko erabiltzen ditugun belar eta loreak gure baratzetik biltzen ditugu egunero. Gure platerei laguntzeko badauzkagu hainbat ardo erreferentzi gure upategian. Iturralde jatetxean gure jangelek duten xarmaz aparte, naturaz inguratua dagoen lorategi zorragari badakagu eta han gure bezeroak disfrutatzeko aukera paregabea daukate. Iturralde zer dan hobeto ezagutzeko Eiderrekin utziko zaituztet. Gure gamba karpatxoa prestatzeko behar ditugun osagaiak dira. Gambak, belar batzuk, gatza pixka bat, loreak eta gambak urruskari bat. Hasiko gara gambak zuritzen, gehien bat burua eta azalak kenduko izkiogu korala lortzeko. Gero saltsa bezala jartzeko karpatxoari. Orduan, ondo zuritu eta bitartean gero azalak eta buruarekin egingo deuna da zutan jarri eta ondo rehogatuta bere saltsa lortzeko. Hemen, aparte, gambak izaten dutena da zaintxo beltz bat bezala, eta hori komen izaten da kentzeak platera egiteko garaian ez azaltzeko tira ezkeo, mantxo-mantxo, atatzen da beha. Behin gamba zurituta dazkagunean, ozgailuan sartzen ditugu pixka bat gogortzeko, gero erresago moztutzeko. Eta kazuelan bertan ukitzen ditugu azalak eta buruak berarekin korala egiteko. Botako diogu olio pixka bat eta jarriko ditugu zutan, behin ondo doratzen dianean edo gambak ondo eginda daudenean, botatzen diogu ardo txuri pixka bat, whisky pixka bat flanbeatu eta gero nata pixka batekin egiten deu korala. Ikaskotak bukatu ostean, Bartzelonan bulli eta beste batzuekin formatu nintzen gauz desberdinak ikasten. Gambak moztu ditugu, fin-fin jarri ditugu platerean. Orduan, oain jungo gea atontzen gure platera bukatzeko. Lehenengo, vinagre eta modenana ondo nahasi eta botako dugu platerera. Hemen sartu dut leno egin dugun korala eta orain jarriko dugu platerean. Laguntzeko karpatxoari berez saltsa rosa bat beti egiten dugun erara botako diogu bai gure platerera. Eta bukatzeko saltsekin vinagre eta berde bat gure belarrekin eginda, etxean. Gatz pixka bat eta orain etxeko belarrekin atonduko dugu gure platera. Platerai kolore pixkat emateko denboran dazkadeun lore batzukin atonduko dugu. Platera amaitzeko jarriko diogu gambak urruskari bat testura desberdinak emateatik platerari. Bueno, Joseba, hemen duzu gure platera. Daztatu nahi bali baduzu, badakizu nola etorri behar duzun. Hernaniko, Iturralde jatetxera. Agur!